Jaione Mari Ezkurren, arratsaldeon. Arratsaldeon, Maialen, moko fina zarete zuek gero, esan duzue tigrea, txibi kroketa eta abar. Bueno, aprobetxamendurako sortu bazen ere, gaur egun miresmen osoa zortzaion mokadutxoa da, bai, kroketaz ari gara, eta nik uste mundu guztiak maite duela, eta baten bat baldin bada maitez duenik, ura ziurrenik ez da fidatzekoa. Zuk esan bezala, Maialen, Arabako kroketaren lehen astea dute hemen Gasteizen, martxoaren 8raino, eta hemen dut antolatzailetako bat, Aitor, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aizu, kroketa eta kroketa artean, azalduko zegin niguke zein den ekimen honen muina edo funtsa? Bueno, batez ere, ostalaritza bultzatzea. Momentu honetan, aratostiak bukatu, aste santuan gutxi gora bera, falta. Orduan, xubi txiki bat daukagu, ostalaritzan, eta oso importantia saltzea, eta gero, giroa oso ederra pasatzeka edo antolatzeko. Aparteko arrakasta izan du, ez da? 54 establezimenduk, hau da, jatetxek eta tabernak hartu dute parte. Zoragarria izan da. Benetan, lehen edizioa da. Duela 9 urte hasi zen Nafarroan, hau da lehena Araban, nik uste dut igual hurrengo urtean ez dakiz zer Gipuzkoan edo Bizkaian, baina Araban batean 54 establezimendu eta ez bakarri Gasteizen. Baita adibidez, Lautadan, Agurain Salvatierra, eta gero Aiaraldean Respalditza eta Amurrion. 54 establezimenduk esan nahi du 54 kroketa ezberdin, eta hemen gora aipatzeko hau gamba gorriarena eta olako min puntu batekin da, honako hau txerrikiarena eta honako hau hegalaburra alga batekin. Guzti hauetaz aparte, esan genuke abanguardistak direla, badaude kroketa tradizionalak, intolerantzietara luzatutakoak ere badaude? Gluten edo laktosa, jende gutxi ez dakizen bat da. Azkenean da arazo, ez da, jateko. Momentu honetan, nik uste dugu bakarrik taberna edo jatetxe batean aldaukagu, glutenik gabe, eta besteak, importanteak kasu honetan galdera. Galdera establizimendu, ostalaritzan eta kitxo. Martxoaren 8an itxiko da astea, baina 12 finalista izango dira martxoaren 9ko finalean sartuko direnak, ez da? Eta hortik nora? Hori izango da, datorren astean, astelenian, arratsaldez, 4etan hasiko da, Abastuz merkatuen, Gasteizen, eta gutxi gora bera, 7etan izango da finalistak. 12 finalistak eta gero sariak 8. Hori adibidez, lehena, bigarrena, hirugarrena eta gero hoberena, tradizionala, berrikuntza. Frijitu onarena. Frijitu onarena, importanti, Kasu honetan, mokadu edo ze tekstura dauka, adibidez. Nere puntuak eta gero emango diot, ados? Ados, venga, tira. Nere puntuak eta emango diot, baina aipatu behar hemen epaia ez dela bezeroa, baizik eta epaimai profesional bat dagoela, ez da? Momentu honetan, 5 talde daukagu, Araba osoan, Lautada, Aiaralde eta Gasteizen, ez da? Eta epaimai da anonimoa da, ez daki zeintzuk dira eta hori. Eta datorren ostean izango da epaimaia profesionala, ostalaritza, sukaldeak, 5 pertsonak izango dira eta justu beste gauza izango da. Epaimai anonimoa, baina kroketazaleak. Hori derrigor. Eta guzti honekin, Aitorrek ez digu azkenean aipatu, baina honekin ardotxo bat onena, edo bestela, zuk nahi duzuena muztio bat, ura, baina kroketarik gabe ez bukatu martxoa favorez. Eta torri Gasteizera. Begira, hau da momentua. Orain, nota entzun nahi dugu, Jaione. Goxua? Zer moduzkoa dagoen? Daiola. Hori seinale hona da, ez da? Seinale hona. Mila esker, Jaione, aprobetxatu, gozatu. Ondo. Aio. Ondo egin du,